Dibidendu digitala liberatzeko prozesuaren ondorioz, libre geratuko dira orain LTD bidez ematen diren zenbait kanal, banda zabaleko zerbitzu berriek, eta bereziki, telefonia mugikorreko zerbitzuek erabilditzaten laugarren belaunaldiaren bidez. Zehazki, 780 eta 862 megahertzioak bitarteko bandan dauden frekuentziak liberatuko dira. Eta telebista kanal batzuek aldatu egingo dute haien emisio frekuentzia. Horrek ez du esan nahi, telebistaz edo antenas aldatu behar denik, edo kanpo deskodegailurik erabili beharko denik. Hala ere, zeretze motatan bizigaren kontuan hartuta, telebista seinalea hartzeko instalazioak egokitu beharko dira kasu batzuetan. Instalazio komunitariorik ez duten familia bakarreko etxeek, ala nola, txaletek, mendialdeko etxe bizitzek edo banakako etxeek, banda zabaleko amplifikadoreak izaten dituzte. Etxe horietan ez da aldaketarik egin beharko, eta nahikoa izango da telebista edo LTD deskodegailua sintonizatzea. Jabeen komunitateek berriz, zentralita programagarriak edo kanal bakarreko amplifikadoreak izaten dituzte, eta kasu batean, zein bestean, egokitu egin beharko dira instalazioak. Erregistratutako telekomunikazio instalatzaileek egin behar dituzte aldaketa horiek. Finken administratzaileak edo jabeen komunitateko presidenteak antena teknikariarekin jarriko da harremanetan. Eraikinak, zer instalazio duen eta zer egokitzapen behar dituen ikus dezan. Aldaketak egin ondoren, telebista edo LTD deskodegailua sintonizatu behar dute bizilagunek. Kontuan izan behar duzu, emisio frekuentzia aldatu duten kanalak ikusteari utziko diozula, egokitzapen horiek egiten ez badira, edo telebista, naiz LTD deskodegailua, sintonizatzen ez badira. Ikusiko ez diren kanalen kopurua aldatu egingo da, bizilekuko zonaldearen arabera. Herritarrek frekuentzia aldatutako kanalak ikusteari utz ez diezaioten, simulcast denbora tarte bat izango da, 3 eta 6 hilabete artekoa izan daitekeena. Denbora tarte horretan, kanal zaharretik eta berritik egingo dira emisioak, eta kanalak frekuentzia zaharrean eta berrian ikusi ahal izango dira. Dibidendu digitalaren liberalizazio prozesuari buruzko informazio gehiago izan nahi baduzu, prozesu horrek nola eragingo dizun jakin nahi baduzu, edo zure provintziako instalatzaile erregistratuen berri izan nahi baduzu, televisiondigital.es web horrira jo dezakezu, edo informaziorako 901 201 004 eta 905 307 7976 telefono zenbakietara dei dezakezu.